dudari barik, etapa hau hasieratik argitaratu zanetik bereziki begizko taukioten etapa da, oso gustokoa, nire entrenamentuko zonan hasieratik bukaeraraino, eta bikain ezagutzen duten terrenoa da, nire ezaugarrietara oso ondo egokitzen dana, eta, bueno, bai neu eta bai Omar, etxeko txirrindulariak, gaur bukaeran egoten saiatuko gara, eta gure helburua etapa lehiatzea da, etxera etapa bat eroatea, eta, bueno, gaur aukera ezin hobea guretzako. La etapa de ayer fue bastante bien. ¿Qué sensaciones tienes para hoy en la Bueno, niretzako atzoko etapa sorpresa bat izan zen, ez nuen espero hain aurrean egotea, eta bueno, ez dut nahi plan larrei egin, helburu larrei jarri, egunez egun joan, eta gaurko egunean zentratu, gaurko egunean indar guztiak gustuko dugu, azkeneko igoera horretan aurrean pasatzeko, edo behintzat aurreko engandik alik eta hurbilen helmuga marraraino etxi gabe, eta hortxe azkeneko kilometroan aurrean sartzen saiatuz, seguru esprinak zeresan emango da bela. La última, si tuvieras que definir la Itzulia con una sola palabra, ¿qué palabra elegirías? Trampa.